Ba, esan bezala, gaurkoan Oñatira gerturatu gara, Wikipedia eta euskera eta Wikipedian berri jakiteko, eta horretarako gaurko gure protagonistiakin gauz, Jose Angel Urkiagin. Jose Angel, ze garrantzitsua dan, ez? Wikipedia moko web orrialde zabal baten, hainbeste hizkuntza batzen dauen orrialde baten, euskera idaztia, ezta? Bai, nik ez nekixen asko, honen nola funtzionetxe den, baina, bueno, hemen Inaziok eta organizago nolako kursilo bat, horre etorren izan, ikasi neben, eta ikasi dut erabilten, eta gainetik ikasi dut gauza sartzen. Eta oztu orduan betxekin dut oso garrantzitzu dela, ez? Eta nik guztuan abil, ez? Horretan. Zelatan hasi zinean ikastaro bat organizago behin, baina zelatan apuntu zinean, zelatan animau zinean? Bueno, Inaziok eta organizagoen, da bat ematek esan usten, nahikaren zuen diek, hau organizatzen dabitz, Wikipediako kursilu bat organizatzen, da zuretako maukua da, ez? Eta hola esen, apuntu hau nintzen. Apuntu hau nintzen, eta kago, oso neu dakarren, apuntu hau nintzen. Osea, edukiot, zuero zuertea, maizu bat niretako bakarrik. Eta orduan esan dutzen, hau zela ordaindu bihuztat, eta behak esan usten, ordaindu bihuztak, baina artikulua sartu Wikipedian, eta hortan nabil. Artikulua sartu, ja berreun artikulutik gora edo sartu dituzu, nahikoa, azken urte honetan lan asko, lan desente ina gainera. Sartu dut, danetik izi zirugeun, baina perretxiko bakarri sartu dut, berreun eta hogeita hamabost inguru. Egunien bat sartzen dut, egunien bat, ero bi. Baina kao, lan asko indu, baina guztu egin dut, ez? Ba, Jose Angel zeuketan gabitz, Wikipedian euskera hasiaz nuelako, eta horretarako irakasle bat eukide bela esan duzku, Inazio Irizar, ikusten denagatik eta egiten dagoen lanagatik behintzat, ikasle egun eukide duzu. Oso ona, bikaina, bikaina. Oso langilea dok. Urte beteko prozesua izan da, kontatu duzu behitin bat zela izan den, zelatan sortu zebein edo, bueno, Wikipediako ikastaro hori eta zela funtzionau da, bueno? Bueno, ikastarua nik urte asko doiat, ez? Wikipedian da, horren, beste jente bat, zitekela, eta apunta eusen Jose Angel, honet Twitterren idazten dabe, bai, oso gauza politiak eta argazkia, eta horren esanean, eta ondala urte bete hasi ginen, iazko irailean, oso prozesu polita izan da, ze honek ezukan ordenagailurik. Ezen gizien ordenagailuan ibiltzen. Ezen gizien ezer, ordenagailutaz. Eta nik esan nien, nirekin jarraitu gura badok, erosin dio bat. Bai, zea! Eta ordean, alabai esan otzan, da erosin nien, oso ordenagailu berri bat, polita. Eta lehenengotan zan, hain martxan ipiteko zer. Eta hola, apurka, pazientziekin, bera oso saiatu da. Eta, bueno, hasi zen, lehenengo bihaz batekin. Ehi, esku bisek erabili biok. Habla ibili gara, ziren. Eta, gero, bueno, gorrien ikasi biherre behen, interneten ibiltien, hoi prozesua izan zen madiru bat hile bete. Eta, lehenengo artikulu egin egin gogoratzen naiz, asko postu zen. Eta, dana pertsikunak, zai zen behin jentuen, berrunda piku edalko egin da, ja. Eta, nik uste dut Euskal Herriko emankorrena izan dela, azken urtean. Zenbat denbora tardaitzen duzu artikulo bakoitza idazten, gutxi gora bera? Joño, denbora aprobetekin dut, ez to kontaiten. Jo nire teknika rudimenta izu diak ez. Nik edade bat dakot, eta gauzo nire ikesi behar neuke dakot, eta, bueno, konstantez eta apurrat. Baina, bueno, egunien bat, ero bi, hiru bezartu dut. Azkenean Wikipedia moko web horri alde bat da, ez dakit, auzolanean edo, bueno, jente gehiago idatzi leke, zurek idatzeko artikulurren gainean, jenteak ekarpenak itxia egunerokotasunean be oso garrantzitsua da, ez da? Gero nik idazten dut, zera, artikulua perretxeko iburuz, baina gero kuadruak o taxotaulak, horri ez dakit zela egiten den, eta badakotz, sorion bat, eta laino bat ez zetolako batzuk sartzea lagunketea, kuadro egiten duztai, txukundu egiten duztai, eta beste batzupe bai. Osa, oso politia da, aldo orte dut.
eta Wikipedian euskeraz dauen bueno, artikulu edo gai falta horretan ze garrantzitsu da holako jentia animaitia ba bueno zerotik gainera astea ba bueno prozesu horretan, ez? Oso garrantzitsu da. Oin hor nahi dute, bueno, hor komisio bat dago, ezta? Nahi dute 400.000 artikulutara ailegatzea. Jose Angelekin holako dozena batekin samurra ailegatuko gara. Ez da gizan megarren garen, ba, 28, 29 garen gara. Hizkuntza dana hartuta, Eta 400.000 ailegatzea euskaraz badauka bere erronka. Zela lortu biun, hau dana aurrera erotea. Lortzei hau dana aurrera erotea. Ba, Wikipedian edozeinek idatzi dezake, ez? Eta baduki behar duzu euskararako nolabait maitasun pitin bat edo la ez, edo baldeko lana da. Orduan, ni seguru no jubilatu asko gaudela denbora daukagunak. Eta niri Jose Angel Mouko este bat edo bi animatu ezkero urrin urtean, honek intuen 250-ak 500-ea pasatzeko, oso pozik egon izan. Gero eta pauso gehiago da bitzen muten, hizkuntza gutxituen arlo horretan, bai Wikipedian, gero eta artikulu gehiago gabeitzi dazten, etorkizunera begira zeuk zela ikusten duzu? Bueno, nik Wikipedia asko erabiltzenen, baina euskerara enak izin nundi sartu behar. Eta hori idazten hau barruan, ez? Eta ikusten dut oso politia duzuela, eta hori osuin gebesta gozatzu, lantxoatzu behit jo, eta asko begiraken dut. Asko begiraken dut, eta Wikipedia euskera zen, gero eta geixo. Eta gero eta gauza geixo dauz. Utzune asko dauela esango zeke? Bueno, ondiok asko dago idazteko. Gauza asko dago, baina ondiok asko dago idazteko. Hoi, inesu dukatu nahi gehiago dut egitea, eta zeakin konparatzen bazu inglesakin, ozean, asko gehiago dut. Baina, bueno, badauz gauza politiak. Esan du, aurrekortien ikastarua dizela, aurten beha dator, uste dut bigarren ekitaldisa guazen digitara, hortarako deialdi bat pentsaren dut egin gozu. Daukago asmoa bi deialdi mota egiteko, bat bazkidien txat, ekarpenak egiteko, zer gauza berri indizak egun. Eta gero besta bat, bazkide berriei, horten sartu dienei, edo sartzeko goba dutenei. Eta eskeniko zaie, egiten dugu ekitaldi guztiak, gauza asko egiten egiteko, igual dago da, hori taldiak da zerri, ez dago bidaiak eta hola. Horren, haber, nahi guztatuko lehitzetik, Jose Angelen antzerako norbait, ilusio daukena euskera sustatzeko, sartzea. Ba, Ignacio. Aber, suertia dauen aurten be, bat emate animaiten dan, eta gaurio alde dipe munduko suerte dana, datorren ekitaldi honetarako, mila esker guri emundako denporatxo honetik, eta esan dakoa, guk be jentiari esan hemen pakelekun ikastarua ingo dela, Wikipedian nola idatzi, euskeraz idazteko, eta gube jentia hortara animaiten dugu.